Elkarteko kide diren merkatari batzuen bitartez, Zarautzko merkataritzaren gau zuria antolatzeko ideia sortu zela. Murkiek lehen unetik ekintza berri hau babestu zuen, eta saltoki guztientzat zabaltzea pentsatu zen. Hau da, elkarteko kide ez direnentzat ere parte hartzeko aukera ematea. Somos unos 37 comercios los que vamos a participar este año, que es el primer año que vamos a hacer. El día 30 de este mes, por la noche, de 8 en adelante hasta las 11 de la noche, que tendremos abierto. Queremos hacer como una fiesta del comercio, que la gente, aparte de realizar compras, se divierta, tenga sorpresas, piquen algo, escuchen buena música, que se animen un poco a participar con el comercio de Zarautz. Zarautzek oso merkatalgune baliotsua du eta indarra eman behar diogu herriari ere bizia ematen zaiolako. Orduan, ekintza honen bitartez hori lortu nahi dugu, gertutasun bat bezeroarekiko eta jakin dezazuela Zarautzetik atera gabe denetatik aurkitu daitekeela. Gau zuri honek arrakasta izatea eta Murkiek jarraitasunez egiten dituen ekintzetako bat bilakatzea espero dugu.